Kaixoenei, gaur piko 8ko joko batera jolastuko dut eta alpine alpaka izan da. Orduan, jolasteko lehenengo piko 8 Explorera sartu, eta hemen ingoten izango da bilaketa, porque hau instalatu berriakat, orduan ez dauzkat favoritotan, bale? Hemen alpine uste jarrita, eske, bale, hori da. Alpine alpaka, hemen dago. Bale? Bueno. Holako zerbait, bale? Alpine alpaka. Orduan, zertaz da joku hau? Bueno, karta joku bada, bale? Eta orduan egin behar dena da kartekin aukeratu ze bide hartuko dugun, bale? Orduan, birekin horrea jongo inateke, eta bar. Eta saiatu behar da pasatzen atetik, bale? Osea, eskian atea dituko litzaiokena bi banderatxo horien artetik. Bale. Eta orduan, pues hori, magoaz jaisten. Ikusten duzuen bezala, jotzeakoan banderatxoa puntuak lortzen dira, orduan hori ona da. Batzutan ez dakizu puntuak zertarako dira, baina puntuak badia ondo, ez? Pixka bat hori. Uste pixka bat hori dela. Hemen mogu da. Vale. Orduan, hemen esaten digu, bi ematen area joingo dela horrekin. Orduan, marko goinateke, baina karo, 3rekin ere txungo, orduan, 2 da egin marko gonukena. Eta ez dugu, ez da ateratzen kartarik, bideo hona hartzeko ez beste aldera juteko. Orduan, pues, hemendikan, a ber, alba, ez eske, hemendik. Hau behar dut, vale. Eta hor behian ikusten da ez, nora jumar naizen orain. A ber, pixkat saiatzeko ebitatzen bueno, kasu horretan nenborra. Vale, orain, a ber. Ez. A ber. Hemen ezakite. Nora jun. Saiatuko nahiz honekin. Eta orain beste honekin. Zen honekin ez honekin gaizki. Vale, 3 karta, osea 3 karta, 3 karta ez, 3 ate pasatzerakoan karta berri bat emango zaigu. Orduan, karta honek egite ditu, bueno, karta ezberdina ditu. Txenda gehiago, ez, tornen ezakitan txenda edo dan giratzea, giro gehiago. Posiblea, giratzea izatea, goien dagoen seinalagatik. Orduan, giro gehiago gehitzen ditu zure bueno, kartetara. Hemen berantza, osea, zuzen dijoa zen karta gehiago. Eta hemen, hau, estafezak zer dan. Baina, bale, hau izango da, ez bera osea, bera jetxi gabe norantza aldatzeko, osea, maila berdinean norantza aldatzeko. Horlako karta batzuk ikusi dut, hori izango da. Probablemente. Hartukot. Vale, honekin libratzen ez, porque honekin palmatu ingo nuke. Usteet eta horrela libratzen ez.
Bueno, probatukoet honekin palmatzen duten, zen ez dakit. Oso gertu da deneten ez dakit. Eta enborrekin ez dakit palmatzen den edo jarraitzen den. Probatukoet. Probatzeatik, hau experimentazioa. Vale. Bera, pues ikasiet. Enborrak ez diala horren arriskutsuak. Bueno, pues horrela joan naiz. Horrela. Vale, orain beste aldera joan marra ez. Fijatzen malen bazate, hor behan dago. Vale. Vale, hau arriskutsua, oso arriskutsua. Hor jartzen du ate bat gate eta bat bakarrik dago, markatu horrek esan nahi du bat bakarrik gurutzatu dutela eta hirugarrenean emate dute bonusa nola itxateko. Orduan ez dit konbentzitzen guztiz pasatzeak. Zen pasatzeko... Bueno, hau igual. Efectivamente. Ba, honekin ondo pasako nez. Vale. Birekin jetxeko nez. Horrela. Vale, eta hemen. Ba, hau oso ondo atorkit. Honekin, oztopoak, aurkitzen dituzun oztopoak saltatu ite dituzu. Baino, ojo, ez du esan nahi oztopo guztiak saltatzen dituzunik, baizik eta karta hau erabiltzen oztopo bat saltatzen dezula. Ez da berdina. Nik hasieran uste nun pixkat jolastuet nire kabuz. Eta hasieran uste nun baietz, eta etzan berdina, tío. Orduan, bueno. A ber, hemen nik uste honek pasatuko dula, ulertu datenagatikan jolastuten partidetan, harri handiak, osea, hemen behian ikusten dana, ez dia pasatzen, baina txikiak bai. Vale, efectivamente. Vale. Hemen oztopoa saltatzekoa etorriko litzake de lujo. Baina ez daukat. Bueno. Ba... Ojo, ojo. Ez nun espero, eta bira aurkituet bidea. Esperantzari gabe nengon egia esan. Uf. Claro, es que hemen horre ez nahi jun. Orduan, honea jun ez. A ver, hemen. Vale, oztopoak baino ez zait konbeni orain bertan. A ver, hemen. Bueno, hola, nik usten donola, porque, a ver, ez noa sartzen ateetan, egia esan, baino ez noa gaizkirez. Vale. Kao, ojo, jotzean dago arrisku bat eta rebotea. Zen reboteak bialtzen zaitu gogomatuen lekura. Bueno, gogomatuen lekura probablemente ez, baina nik ezakit nora bialtzen zaitu, orduan. Vale. Vale. A ver. Auts. Bueno, hor ikusia ez. Saltatzen da bat. Da horrengoan hostioia. Bueno. Nik uste nun geldituko zela nago. Bueno, hori alpine alpaka, vale? Gehiago jolastuko, porque uste tala joku bat, bueno, baimentzen duna ez, jolastea partida asko, osea, gustatzen zaiten joku mota bada gainera orduan. A ver. Vale, men.
Vale, eta... A ver, hemen... Hola, igual. Vale, hortxe. Guai dago, porque daude joku pila bat, komunitateak eginda piko 8 eta doakoak dira eta oso erretxa aurkitzen dira, porque aplikazioan bertan aurkitzen zakezu oso guai dago. Probatzeko. Vale. Vale. Oin... Ah, ez daukat ezer ez horreaka. Bueno, vale. Perfecto. Ah, ez ziten maten kurba nahikoa. Bai. Vale, bai, ematen dit. Ondo. Buah, Sheridan Hill Cards oso ondo etortzen zait. Nei, berez, karta... distantzia gutxi egite duten kartak oso ondo etortza izkit norabidez aldatzeko bereziki. Bai. A ber, hemen... Hau da, gastatzeko, oza, esan edetena norabidez aldatzekorekin esan edetena da, gastatzeko kaltea egin gabe, bale? Pixka bat hori izango litzateke ideia. Pasatu gabe atea, alegia. A ver, hemen. Ouch. A ver. ¡Ojo! Vale. Aruntza joan behar dut. Jo, eski falta zait zerbait. Lehen agertu zaitena bezala saltatzeko. Jode, orain. A ver. Vale, balio dit. Vale, a ver, saltatzeko. Efectivamente. Vale, honen kontua, oain, honen gana joten bali naiz, ez dakit no aterako naizen. Así que, bazpa, anpiko ingoet. Vale. Uf. Chungo. Vale, hola, guai. Vale, a ver. A ver, no, Juan. Vale. Vale, gastatu dut a lo tonto, egia esan ez nun behar, baino ondo. Ez noa gaizki, en verdad, Ez noa gaizki, en verdad. Ez noa, a ver, eski niri gustatzen zezkiz joko hauek, baina ni oso txarnez. Orduan, uste nun... Vale. Osea, horrekin lurretik junda ez ez gertatzen, bai, saltatzen, bai, vale, oso ondo. Bueno. Vale. Horrela. Vale. Vale.
Honekin probatuko eta ber, ondo atorkian. Nik ezakite erabiliko ditudan egia esan, baina... Vale. Hori pixkat experimentazio izan da, porque esnekin bidaia, oza, bueno, distantzia luzeetan esnekin berdin saltatzen zuen edo ez, vale, orduan, probatu nahi nun. Vale. Claro, eske horren kontra jotzen balin badet, impresio ematen dit, joko dula harri handia eta harri handien kontra jotzen balin badet, kanponoa 100%, orduan. Vale, hemen bai. Nik esagun nuke hau saltatzu dula baitare? Joder, vale. Berrogeita bi izan da oberena. Joku txikiak dira, Piko zortzikoak joku txikiak dira, baina niri gustatzen zaizkit. Bueno, claro, joku txikiak izatean, hau oso tonto izan da. Joku txikiak izatean, daukate joera agian, nola izateko, abilezia, bale, abilezian oinarritutako jokoak izatera, eta niri horiek ez ezki gustatzen. Ni beti izan naiz askoz, olako jokuen zaleago, ez, lasaiak, eta bar. Eta... irakurriet, Celeste ez zuten hemen egin, edo... Osea, edo originalki, edo bertsio bat hemen. Olako jokoak, ez? Celeste adibidez. Da, bale, guai, oso guai dago, lantzen ditu gauza batzuk super garrantzitsuak eta bar, baina infernua da, osea, nik ez da disfrutatzen Celeste jolasten. Ez da disfrutatzen. Eta orduan, pues, hori. Agian niri zailena egin zaitena hemen izan da aurkitzea jokuak. Aurkitzea jokuak gustora sentitzeko, esaten duten arrazoi horrengatik aurkitu ditut batzuk, eta orduan jolastuko ditut joko horiek, baita ere grabatuko ditut, baina hori. Niri retroaren mobidatik gehien disgustatzen hori da. A ver. Ez da disgustatu da nitza, baina. Hori, joko asko, oso guai dago, baina joko asko daude oso... Ez diala bateren estilokoak, ez? Eta orduan, kostatzen da asko aurkitzea. Osa, aurkitzen dezunean oso guai dago. Baina kostatzen da aurkitzea. Vale. Vale, hemen probablemente hau erabili beharkoet. Orduan, no? Eta hor. Vale, efectivamente. Yes. A ver. Vale, perfecto. Uf. Es que no lateatzen zen hemendik. Es que, claro. Ojo. Oh, ez... Ideia bat eukietor, baina ez dut oso ondo resolvitu ideia. Bueno.
Em, a ver, hemen. Hor. Ez dit eramaten oso leku erosora. Zer eramaten dit beste nik nahi ez duten aldera. Orduan honek, vale, efectivamente. Baina igual pasatzen. Ez naiz pasatzen, así que perfecto. Vale. Vale, perfecto. Ondo guaz. Oain, ondo guaz. Bueno, a ver. Da joku bat liatzen dizuna momentu batean. Osea, ez zu ere ez... Nik behintzat ez daukat aurrekuspen gaitasun latza. Super ondo jogonez partida honetan. Ez. Vale, nik uste. Hemen baietz, hau ondo sartzeala. Perfecto. Oain, a ver. Vale. Nik uste. Honekin? Vale. Honekin, txatxi. Ez dituzten pasatzen hor. A ver, bai, uste. Oso ondo. Bo. Vale. Vale. Esan, bastante ondo noa. Hor daukat komplikatu zait pixka. Vale. Bastante ondo noa, Bomba daukat, salto daukat. Biak behar ditut. Ez, baina, a ver. Vale. Vale. Bueno, hor. Bueno, es que, claro. Orain naizait bialtzen alde batera, nik ez detela nahi jun. Osa, lehen dutan egon. Eta orain. Tokatzen zaita. A ver. Vale, ojo. Ez dut gaizki konpondu asuntoa. Vale. A ver, oain ja joituta. Oain oso joituta dagoia. Baina, a ver, honekin hasiko naiz. Vale? Eta gerokoak. Hemen txungo ikusten dut asuntoa. Hemen agian funtzionatu izake, baina ez dut uste. Honekin probatuko. Vale. Uste hemen ez da hola aukeraregia. Bomba bat eukiko banu agian funtzionatuko luke. Bueno, probatuko eta probatu beharretelako, baina bueno. Baiz.
ver, hemen... Hau, egia esan, a ver, honestamente, oain grabatzen haulako, baina niri iruditzen zaita guaiena jolasteko konsola portatil batean. Osea, hau konsola portatil batean izterakite autobusa itxiten zaudela edo lako mobiaren bat jolasteko oso guai dago. Bain, 5 ordu sartzeko bezain divertigarria ez dakit, tío. Bueno, a ver, depende jendea. A ver, nik uste partida motzetan joko ontara partida asko jolastuko ditu dela. Bain, ez dut uste, ongo naizen ikan denbora pila bat jolasten joku ontara. Segidan. Eta, antzeko sentsazio bat dakat piko 8ko joko askorekin. Bueno, claro, eske horrin behar da research. Osea, lehenego naiz behiratzen 10.000 joko hau da. 10.000 jokutik eta gainera 10.000 joku, baina eske dia 10.000 joku ez ezagun. Orduan, ez daukazu inolako referentziarik eta onbertza banan behiratzen. Oso zaila egiten zait jakitea zeintzukin pasa dezakezun denbora luzea. Gero gainera, joko asko egin dituzte enprobatzeko, vale? Osea, ikasteko nola izateko egiten jokuak. Adibidez, joku bat ikusi nun, zala futbol amerikanoan, eta bakarrikan zan pasatzen zizuten baloia eta azuk join bartzen nion. Eta hori zan guztia, osea, joku guztia zan hori. Pues, horretara jolaztea pues, nahiko mugatua dago. Baina ez dut uste ere joku hori egitean pretentzioa zanik 5 ordu sartzea jokoari ordan. Ez guai. Vale. Gauza graziose bat da, honena. Berez, ja nahiko modaz pasatu dagoela joko hauek nahiko modaz pasatu dagoela. Egia esan nik enun ezagutzen. Eta nenbilen konsola portatil batean behiratzen ze sistema zituen eta hau zeukan, eta nik esan zer da hau? Eta, osea, hola, ezagutuet, azte ukerantan. Ez pentsa ere 50.000 ordu eramazkian jolastuta. Eta hori iruditzei bastante interesgarria esan. A ver. Bai. Bueno, probatuko dut igual. Es que Gets Harder ez da... Gets Harder ez dia hitz batzuk zeuzitzen autenak, bale? Osea, hori esan beharra dakat. Hori esan beharra dakat. Vale, efectivamente, oso ondo. Bueno. Ba, hola, xe. Oh! Librada totala, azken momentuan eski horregatik esaten nun, lehen, igual ez dela ondo ulertu, batzutan nahiago izaten dutela motzak izatea, ba, emateizulako aukera gutxi mugitzeko, orduan, karta gehiago ateratzen dira, eta gero olako gauzakin ditzakezu. Eskertzen da. Ba, ja, bastante hilda sentitzen nintzen, eta, bira, izirik jarraitzen dut. Ez dakitzen bat denboraz, baina, bueno. Vale. Perfe. Horrexia, oida. Horraka juta nahi honun. A ver, vale. Buah, hau ya txungo, Claro, saltatza, baina nik oain behar da saltatza. Ez dut...
A ber. Libratzen naiz, benetan esaiztut libratzen naiz batzutaz, bastante kriminal ematen dula. Osea, vale. Vale. Joder, chaval. Eski nabil sartzen bide batzutatik, esatezula, osea, nola? Bueno. A ber, nik uste horrela, ez dela jungo, sasitara jungo dela beste aldera, ez? Vale, efectivamente. Vale. Vale. Uf. A ber, nik uste bidea, eski ezakit, A ber, ez, hau ez zait komeni, osea, hau hartu behar dut derrigoan. Baina nonik naran berriro munduko bide eskasenetara. A ber, nik uste hemen jota posibleala bizirautea, baina zer gertatzen da. Dago, eski oso txungo dago. A ber. Hau ingo eta listo. Bai, eta kasi salbatu nago, Ba, ez no salbatu. Bueno. Hortxe onda. Vale, hau izan da, alpine alpaka. Nire asko gustatzen zait joko hau egia esan. Oso guai iruditzen zait, eta adibidez, autobusean rata bat pasatzeko super entretenigarri iruditzen zait. Ez dut oraindik pasatu inoiz, ez nago gertu pasatzetik. Eta divertigarria, eta nik gomendatzen dut probatzeko.